Kaixo egunon, en, bueno, bideo honetan azalduko dizuegu pixka bat en Aurtenea Politekniko nindeu berrikuntza proiektu hau zertan oinarritu dan. E, izenburua izan da 3D en azkenean uztartu ditugulako 3D bioimpresioa eta kartilago euna. Ikusten duzuen bezala, ba bueno, lau parte hartzaile izan gea, Eta, bueno, hau da, gidoia pixka bat e, aurkezpenarena. Orduan, hasiko gea, e, proiektuaren sarrera orokorrarekin, zeintzuk izan gea parte hartzaileak, ba, parte hartzaileak e, aso politeknikoa eta biogipuzkoa institutoa izan gea, eta gero, ba, kolabaratzaile bezala eukidegu domotek enpresa irude bioimpresioan en, aditua. Orduan, testu ingurua, hau da, nola sortu zan ideia, ba, otorri nolaringologian, E, euna bir sortzeko, adibidez, tabiken azala bir sortzeko e, egiturak behar dira. Vale, orduan, irude egiturak diseinatzea, baino biotintak erabilita. Hau da, bizirik dauden tintak erabilita. Hau da, zelulak dituzten tintak erabilita. E, eta, bueno, hemen behar bat ikusi zan eta biodonostiarekin lankidetzan, ba, erabaki zan proiektua idaztea eta, bueno, gero proiektua eman eta gero, a hau garatzea ikasturte honetan zehar. Orduan, e, zeintzuk dira proiektuko helburu orokorrak zeintzuk izan dira, ba batetik, deszelularizazio metodo eraginkor bat garatzea, bioimpresorako egokia izan dadin, ba, biotinta bat lortu eta gero ba, hori imprimitualizateko. Protokolo egoki bat diseinatzea, zelula mesen kimalen azkuntzarako, zelula mesenkimalak material dezelularizatu horrekin kultibatzeko prozedura bat diseinatzea eta aurrera eramatea, ondoren benetan dezelularizatu diren ziurtatzeko tintzio espezifikoak e, aplikatzea zelula kondrogenikoietan, Eta bukatzeko tanola nola ez, ba, divulgazioa egitea proiektu honena, ba, aliketa lanbieziketako ikastetxe gehienetara heldu eltzeko. Orduan, Piskat hau izan da proiektuaren garapenerako jarraitu ditugun pausoak, batetik txerri belarrien dezelularizazioa, bestetik e, zelula mesen kimalak aztea, dezelularizatutako kartilago horretan zelulen, zelula mesen kimaloien diferentziazioa burutzea, eta bukatzeko, nola ez, ba, diferentziazio horren egiaztapena. Konprobak eta ea benetan, kondrozito hoietan desberdindu diren hasieran jarritako zerula ama mesen kimala. Orduan, en, lehenengo hasi ginen txerri belarriak erosten, arategian, eta txerribelarri txerri belarri hoietatik ba, kartilagoa lortzen, orduan, bueno, hau pixkanaka ingenu, bisturia erabilita, azala pixkanaka kartilago horretatik e, banatzeko. Eta bukaeran, e, ba, hori iruditan ikusten dezuen, egitura txuri iska hori lortu gendun, hori da kartilagoa, eta gero kartilago hori, ba, azkeneko irudian ikusi dezakezuen modura, e, zatitxo txikitaan ingenu. Orduan, gure helburua zan, lehenengo helburutako bat txerri belarri hoiek dezelularizatzea eta bakarrik matriz estrazelularrarekin gelditzea, vale? Orduan, e, ba, protokolo bat martxan jarri genun, dezelularizazio protokolo bat mekanikoa e, eta entzimatikoa, ba disoluzio berdinak prestatu genitun eta protokoloa ba, aurrera eraman genuen. Behin, protokoloa bukatuta, konprobatu behar da, ea benetan kartilago horri zelulak kendu dizkiogun, bai ala ez. Horretarako, dezelularizazioaren egiaztapena egin genuen. Hau, bi modutara egin genuen, batetik e, mozketak kriostatoan eginda, eta bestetik e, eason hemen baguri ikaslekin egiten den bezala, parafina blokeak sortu eta mikrotomoan ebaketak egiten. En, Hemen ikusten duzuen bezala bukatzeko ba hori laginaren ebaketa edo mozketa egiten da eta porta porta batean lortzen dugu lagin hori. Vale, lagin horrek kolorea berez ez dauka, beraz urrengo pausoa da tintzio espezifikoak egitea. Vale, kasu honetan, bueno, eosina tintzioa egin zen, vale? E, azkenean porta hoiei kolorea emateko, lagin hoiei kolorea emateko asmoz. Eta hau da lortu genduen emaitza txerri belarri horren dezelularizazioa eta gero. Ezkerreko irudia kontrola da, ikusten dezuen bezala matriz estrazelularra bertan dago, baina ja em, utxune txuri hoietan ez da nukleorik ikusten. Bale, nukleoak etintzionekin urdin ikusten dira eta ikusten dezue puntu urdinik ez dela ikusten. Hori da kontrola eskubiko irudiak, birudi horiek dira benetan gure benetako lagina. Orduan, em, destelularizazioa lortu zen, baino ez euneko euna, ze ikusten dezuen bezala, oraindik puntu, puntu en, urdin batzuk ikusten dira. Bale? Hau, kuantifikatzeko asmoz, bale? Ba, e, eremu batzuk, kartilagoko eremu batzuk hautatu ziren, eta bertan zeuden zelulako purua, zenbatu ziren, bale. Eta orduan, bilagin genitun, eta, bueno, kuantifikazio hori egin eta gero, ondorioztatu genun, lehenengo lagin horretan, dezelularizazioa gutxi gora bera euneko berrogeita marrekoa izan zala, eta bigarren laginan, euneko hogeita amalaukoa. Bale, hau da, ez genuen lortu, kartilago hori euneko eun dezelularizatzea. Kartilago hori, zelula guztiak kentzea, ez genuen lortu. Hau eta gero, egon zan ibilbide aldaketatxo bat, izan ere gure hasierako ideia zan, kartilago deselularizatu hori liofilizatzea, hau da utxekitea, solubilizatzea eta biotinta modura erabiltzea guk nahi genuen egitura imprimitzeko. Gauza da, en, ba, hori biodonostiak ere ez zuela lortu oso zaia paita irude impresiorako, egitura konsistentea duen biotinta hori diseinatzea eta lortzea. Orduan, ikusita hemen ibilbide aldaketa bat egongo litzatekeela, ba, em, zertan oinarritu ginen, ba zuzenean geneukan kartilago destelularizatu horretan zelula mesenkimalak jartzea. Vale, kartilagorri guk eman nahi genion egitura lortu gabe, hau da txerri belarriak duen egitura horren gainean, zuzenean, zelula mesenki jartzea. Orduan, urrengo pausoa zin izan zen, ba, zelula mesenki maloiek, e, bueno, gu, e, guri bial bat iritsi zitzegun zelula mesenki maloiena, eta lehenengo, ba, kantitate nahiko alortzeko, zelula hoiek hasi behar dira laborategian, bale? Orduan, hemen son kultibo zelularretako laborategia daukagu, eta zelula mesenki maloien askuntza egin genuen, flask izena duten ontzi batzuetan. Bale? Beraien kultibo medio espezifiko batekin, hor pantaian ikusten dezuen erudia da, zelula mesenkin malak, behin flaskera ondo aderitu direnean hartzen duten egitura, eta nola ez, ba, zelula hauek, inkubagaiu baten barruan hasi behar dira, hogeita mazazpi gradu zentigradutan, euneko bosteko zeobiarekin. Zelula mesenkimal kantitate polich bat lortu eta gero ja urrengo pausoa zen benetan, zelula ama mesenkimal horiek kondrositotara desberdintzera, vale? Orduan, horretarako en kartilagoa pozillo hauetan jarri genuen P24etako pozillo batean bakoitzean pozillo bakar erabili genuen eta bertan jarri genuen kartilagoa eta gainean zelula mesenkimala kultibo medio espezifiko batekin vale? Eta lehenengo plaka bat jaso genuen zazpigarren egunera, eta bigarren plaka jaso genuen amalaugarren egunera. Bitartean noski, ba, kultibo medioa aldatuz eta zelulak zainduz. Kultibo medio prokondrogeniko horrek zer zuen? Ba, alde batetik, demen F amabi jaigluko medio basala, suero fetal bobinoarekin suplementatuta eta antibiotikoak gehituta. Bale? Eta gero beste eskubitara ikusten dituzuen faktore desberdinak e, gehitu genizkio. Noien artean glutamina eta dexametasona. Eta orain ja, benetan, deszelularizatzutako kartila gorretan zelula kimalak desberdin diren edo ez jakiteko, ba berriro noski egin behar dena da mikroskopioan begiratu eta horretarako lehenengo kartilagoa prozesatu behar da. Kasu honetan, bakarrik modu batera prozesatu genuen kriostatoan. Eta orain ja, kartilagoaren tintzio espezifikoa egin genuen. Bale, lehen aipatu dizuedan bezala, lehen hematoxilena eosina tintzioa egin dugu, kasu honetan, mo bat tintzioa aukeratu genuen. Kartilagoa unaren espezifikoa dena. Protokoloa optimizatu genduen eta martxan jarri gendu. Eta hobe dira lortutako emaitzak. Bale, daukazu hemen zazpigarren eguneko irudia eta amalagoaren eguneko irudia. Horrela, nabarmen, aldaketa nabarmena edo, ezkerretik eskubira da urdin kantitatea desente jetxi dela. Bale? Orduan, beltzez ikusten direnak fibra elastikoak dira, horiak kolagenoa da, eta urdina muko polisakaridoa. Orduan, em, argi ikusten da, urdin kantitate hori zazpigarren egunetik amalaugarren egunera jetxi dela, beraz, ba hori, muko polisakarido kantitatea aski, asko jetxi dela zazpi egun hauetan. Orduan, ze ondorio atera daitezke proiektu honetatik, ba, azteko dezelularizazioa euneko berrogeita marra baino gutxiago izan da, eta protokoloa optimizatu egin behar dugu ba, euneko eunera iristeko. Izan ere, gure elburutako bat da hori. Euneko euneko deselularizazio hori lortzea eta bakarrik matrizarekin gelditzea. Bestetik, mobat intzioa puntuan jartzea lortu dugu. Gero ikaslekin eta bar erabiliko duguna ere baita. Bestetik, ba hori, muko kantitatea murriztu da zazpigarren egunetik amalaugarren egunera. Izan ere, ba, malaugarren egunerako jazerulek haien aktivitatea galdu dute, eta bestetik eta gero bilbiorrafian ikusi dugu, hipoksiak baldintzak ere oso garrantzitsua direla zelula motauen desberdin diferentziaziorako. Bale? Orduan, ba, hau ere kontutan hartzeko zerbait da. Orduan, e, bukatzeko ja, aukera izan dugu ja transferentzi jardunaldi bat egiteko, e, Hernaniko lanbide eziketa ikastetxera, izan ere ba, bertan fabrikazio aditiboa lantzen dute, bertan fabrikazio aditiboko espezializazio ikastora daukate, beraiekin ere proiektu bat idatzi dugu, gehitala bogeita bost ikasturterako, eta, eta interesgarria iruditu zitzaigun izan ere e, beraiekin lankidetzan eta ba, beraiek irude impresioan oso adituak dira, baina zelula mundu hontan ba, zelula mundua ez dute aizko kontrolatzen, eta orduan ba, interesgarria iruditu zitzaigun justo ikastetxe honi transferentzia egitea. Hau ekainaren emeretzian egin genuen. Eta bukatzeko ba, mila esker, en... Eta hemen daukazue, ba, etorkizunerako harremanetan jartzeko nahia baldin badezue, gure korreo elektronikoak, mila esker.